Orain, sorbalda landuko dugu. Horretarako eskua igoko dugu, baina sorbaldaren altuera pasatu gabe. Lerrokatuta joatea dena. Erresistentzia jarriko dugu goma hartuz, pisatu goma, landuko dugun besoaren aldeko oinarekin, eta beste hanka atzera eraman pixka bat. Hortik bizkarra zuzen, sorbalda hezurrak bere tokian eta gora, eta jaitsi. Azkar igo, eta jaitsi. Eta jaitsi. Eta jaitsi. Abdomeneko muskuloak aktibatuz, eta jaitsi. Bi besoak batera ere egin dezakegu. Erresistentzia gutxi bada. Hemendik, belaunak pixkat tolestu eta bizkarra zuzen, sorbalda hezurrak bere tokian, igo, eta jaitsi. Azkar, poliki. Azkar, poliki jaitsi. Azkar, poliki.